Kaixo, nire supertxiki eta superfamiliak. Baizu. Ni Itziar Lezabal naiz, aurre mentorea, psikopedagogoa, heziketa fisikoko irakasle eta reikiko irakasle. Badakizu kriston suertea daukazula? Baizu nire txikia. Zergatik? Zeren gu, helduak bezala, zuek baino uste okerragoak dazkagu. Egia da, 0tik 7 dena iresten duzuela gu, helduok esaten dizkizuegun gauza guztia, baina zein da berri ona? Txikitatik jada, on egiten ez dizuna kendu dezakezula. Demagun txikitatik esan dizutela, zehala oso txarra matematiketan. Bazuk aukera duzu orain ez sinesteko. Badakigu 0tik 7 zeatela gai, ez gai izan gai, esaten digutena epaitzeko, baina orain bai. Beraz, matematika aprobatu dezakezula, sinistu dezakezu, esfortzuarekin eta nahi duzuna ere lortu. Etorri